Dokumentatutako lehen bertsogileen aipamenak 14. mendekoak dira. Bertsolaritza ez da gaur goizeko tradizioa beraz. Bertsolaritzak artzaintza eta nekazaritza mundutik gizarte modernorako jauzia egin zuen 20. mendearen azkenera. 80ko hamarkadan izan zuen iraultza handienetako bat bertsolaritzak. Xabier Amuritzak gidatu zuen iraultza hura. Bertsoa sagardotegietatik kalera eraman zuela diote askok. Geroztik, kantariak eta publikoa gaztetu egin dira eta entzulea heterogeneo bihurtu. Ordura arteko uste sendoa zen bertsolariak bertsolari jaio behar zuela ona izatekotan. Amurizak uste hura apurtu egin zuen eta bertsoa ikasi egin zitekeela aldarrikatu. Gaur egungo bertsolari gehienek bertso eskoletan ikasi dute improvisatzen. Gaur egungo bertso eskoletatik sortuko dira etorkizuneko bertsolaririk onenak, baina baita epaileak, gai jartzaileak eta zaletuak ere. Bertso eskolak izan dira mugimendua gaur egun dabilenean egoteko giltzarrietako bat. 2010ean, 18.000 aurrek jaso zuten astero, bertsolaritzari buruzko heziketa beraien ikastetxeetako plangintzaren barruan. Bertsolaritzaren transmisioan zuzeneko eragina izan du bertsozale elkarteak. Elkartea bertsolaritzaren transmisioaz arduratzen da, baina baita ikerkuntzaz eta edapenaz ere. Bertsolaritza Euskal Herriko kulturaren adierazpide sendoenetakoa da gaur egun. Dudarik gabe, bertsolaritzaren egun handiena 4 urtean behin jokatzen den txapelketa nagusia da. 16 urtez txapeldun izan zen Andoni Egaña. Azken txapelketan, Maialen Lujanbioren burura igaro zen garaipenaren simbolo den txapela. Aurreko erreleboen ondorio eta hurrengo erreleboen atari izango den aldaketa. Bizirik mantentzen gaituen aldaketaren irudi. Euskaratik ta euskara.